Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Pasaian gara, Pasaiako portuan gaur San Miguel Ligari dagokion 10. jardunaldia. Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera da jokoan hemen gizonezkoentzat eta lehenik eta behingoz gogora dezagun nola dugun San Miguel Liga honetako sailkapena. Hondarribia da liderra, 101 puntu ditu Hondarribiak, 6 bandera irabazi ditu orain artean. Urdaibai azken asteburuko bi garaipenekin hurbil 99 punturekin. Beraz, bi puntu bien artean, hirugarren Kaiku, laugarren Orio, bosgarren Tiran, seigarren San Juan, Zierbenan bandera bat irabazita San Juandarrak, gero Astillero eta Cabo azken lau tokitan, Zierbena San Pedro Portugalete eta Zumaia San Bartolomeu, ez San Bartolomeu badakizuen non den, San Bartolomeu Galiziako ligan da eta nahiko lanekin gainera, nahiko lanekin, 70 puntu, liderra da, baina Apobrado Karamillalek 77 puntu ditu eta historiako lehen garaipena lortu zuen joan zen asteburuan non eta Moañan. Pentsa, Hau, lideraren etxean. Lideraren etxean, 3 puntura jarri da, eta, bueno, ba, hor badago emozioa. Kezka pixkatan ere. Bai. Han ere bada mugimentua, ederki aprobetxatu zuten Apobrakoek, zer, ba, etxeko trainerua Moañak antolatzen zuela Galiziako txapelketa eta dena nahi, Enrique López entrenatzaile eta bi gordeko ditut astelehenean txapelketa eta begira, gauza onik ez. Eta gainera etorri sailkapenean. Bueno, begira nola dugun Pasaialdea. Morez, San Pedrotarrak, Arroxas, San Juandarrak, patroien sailkapena ikusi nola dugun. Gorka Aranberri lidertzan, Caixa sarian, 8 puntu ditu bermeotarren patroiak. Endika Perez eta Unai Oliden San Juango patroiek 7, Alfonso Díaz Cabokoak ere bai, eta Unai Osa Zumaiarrak ere bai. Eta gero 6rekin, Amunarriz, Carpintero eta Mancebon Portugaletekoak, eta sailkapenean jarraian gero Irakoitz Etxeberria Oriotarra. Patroien, sailkapenean beraz, Gorka Aranberri dugu lidertzan eta estropada eremu berezia hemen duzue, gogoratu, ordu biak eta hogeita hemezortzi minututan izan dela itsasgora, itsasbera bederatziak ia laurden gutxiagotan, eta 78ko koefizientea, korronteen eragina beraz, nahiko aipagarria jaun andreok, eta ea ba, zer gertatzen den gaur, 6 luze, 5 ziaboga, luzeak laburragoak hasieran ere aipatu dugu, baina emakumezkoen estropada ikusi ez baldin baduzue, gogoratu normalean 1389 metroko luzeak izaten direla, gaur ordea laburragoak dira portu barruan, 926 metro luze bakoitzak. Horrek besteak beste, arraunketa salida jo irtera eman, eta arraunketa sentatzeko denbora ere ez du ematen askotan, Haze txistuan joango diren hara. Oraintxe bandera, Erne, bai! Bai! Azkar asko jaitsi du hau. Bai. Azkar asko jaitsi du hau. Polemikarako Bai, denbora biderik gabe. Hor doaz ba. Lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Portugalete. Sailkapen nagusiko azken lauak. Begira Jimeno, nola joan den, laugarren kaleko babesaren bila. Eta hemen Zumaia, Eta Zumaiak, joan zen igandean, Boiron erabilitako kuadrilla du berriro lanean, Telmo Deun ontzian, Ibon. Aldaketarik ez, pasa den asteburua, bueno, emaitzei dagokionez, hain ona lortu zuena, eta, bueno, 14ko bera, eta Patxi Frantsesekin, bueno, estropada aurretik hitz egin da, eta esan du estrategia bera, San Pedroren ondoan, goaztik, hari eutsi, nolabait, hari eusten bazio hau, ba, bueno, ba, Portugalete atzera uzteko modua egingo diau. Horixe pixka eta azken honetan Zumaian helburua. Eta aurretik da Zumaia. Zumaiak aldaketarik ez, eta Arostegik, San Pedrokoen, prestatzaileak ere ez, Ibon. Hori da, Arostegik berak esana da. Bueno, 11. leku hori pixkat atzera utzi arte, ba, nahi zuela kuadrilla berarekin segi, eta, bueno, ba, azken estropadetan, trainerua oso gutxi mugitzen ari da, eta gaur ere horixe erabaki du, ez mugitzea. Zierbenak bai, argi dago, ba, Euskadiko txapelketatik kanpo izan zirela astelehenean, bai, hemen lau ditugu lanean, eta Zumaia, San Pedro eta Portugalete, Zierbenak ordea, hori ere kontuan hartu behar zuen, Zunzunegi prestatzaileak, eta igandean Boiron lanean jarritakoekin konparatuta, Bost aldaketa, Ibon. Bai, bost aldaketa eta gero dantza handia, pentsa, hiru mutilek bakarrik errepikatzen dute tosta Davilak, Montenegrok eta Riosek, eta bost aldaketa egin ditu. Bueno, eta Portugaleteri dagokionez, bi arraunlari eta patroia. Hori da gaurko aldaketa sorta, hori erabaki du Angel Gomez entrenatzailea. Bat, Angel Gomez bera, Boiron lehorrean geratu zen, gaur hortxe ikusten dugu, zinta zuriarekin, Brankari lanetan, eta bestetik, estriborrean bigarren tostan Gorka Lobato sartu du, eta Berna Oiarbide, eskarmentuduna, espaldara pasa du. Eta argi, Zumaia estropadaren buruan eta Portugalete azkena. Eta hau horrela bukatuko balitz, izugarrizko kolpea litzateke hori portukoentzat. Baina hasi besterik ez da egin. Gogoratu, gaur 6 luze eta 5 ziaboga egin behar dituztela. Bai, eta printzipioz behintzat, Zumaiak orain korronte gehiago luke, Portugaletek babesa leukake, antxe, une horretan, irtera behintzat oso ona zumaiarrena. Eta gaur, Mikel, San Pedrotarrak. gaur Gogo. erasotzeko unea gehienek ziabogatik irteran. 10eko huts eskatuko dizute luzean. Oraintxe 10. Ba, hortxe dituzte balizak, 50 metro. Zumaia eta San Pedro aurretik. Ea ba. Ea Zumaiak. Hiru, Irteran, zero, bi zumaiarrentzat, aurretik dira. San Pedro bat gehiago, Zierbenak bi gehiago, Portugalete, urrutitxo, Ibon. Bai, eta hor iruditu zait, ziabogan Xabaletik hartu dutela. Eta Portugaletek, bere kuadrilla aztertuta begira, beste 2 segundu galdu ditu ziabogan. Kuadrillaren ezaugarri bada, kuadrilla astuna da, bai, zumaiarrena baino astunago. Zumaia, beste datu bat, ziabogetan eta ondo ibili da. Besteak beste, aurreko asteburura arte Unai Osa patroia lidertzan izan delako. Eta patroien kaixa sariari begira asko hartzen da kontutan ziabogetan erabilitako denbora. Beraz, hori agian gaur zumaiarren aldeko datu nabarmen bat izan daiteke. Lehenbizikoan ikusi da, Zumaia laurekin sartu da, orain 6 ditu. Zumaiar, begira, isiltasuna eskatzen, isilik egoteko eskatzen. Ta nioen Portugaletek, Zumaiarekin alderatuta, kuadrilla astuna duela, eta gaur ziabogatik, mantso atoratzen denak, hori nabarmenduko du. Haizea, begira Urazabal. Protagonista bat ere bai, aurrez, grabatuta, hain zuzen Portugaleteko entrenatzailea, Angel Gomez, eta lankideok, prest baldin baduzue, nahi duzuenean, aurrera. Llegamos pues como llegan todos, ¿no? Apretados unos por unos. Hombre, está claro que tienes que hacer un poco más de hincapié en los arranques y las ciabogas y tal, pero bueno, no tenemos por qué salirnos de lo previsto y bueno, ya te digo, intentar pelear con Zumaya y agarrarnos ahí a San Pedro como sea, ¿no? Bueno, nahiko lanekin ikusten dut Portugalete, Ibon. Bai. Bi traineru Zumaiak Portugaleteri. Bai, hori asko da, Hori asko denez, orain Zumaiako baborrek, baina Zumaiako baborrak orain etorriko dira airean. Begiratu, Kareletik eta San Pedro eta Zierbena bat atzean utzita. Argi gaurkoari, Larra! Ipar! Banaka, banaka. Nola ari den? Ikasi duela gazteak ere. Hemen Ugaitz Mendizabal. Da hiru! Da lau! Da bost! Da sei! Da zazpi! Da zortzi! Da bederatzi! Bukatu! Bukatu! Bukatu haize bete! Bukatu haize bete! Ekarri! Begira hor irudi horretan, baborraren arraunak, plastikozkoa darama, eta estriborra berriz, heldulekua, egurrezkoa. Hor arraunlari bakoitzak. Bakoitzak kapritxora bere gustokoa. Zenbait klubetan entrenatzaileak markatzen du, Beste batzutan entrenatzailea esaten du, Askatasun pixka ik nahi duana. Bai. Beita boia! Bueno, Zumaia buruan, segundutxo bat San Pedrori, Portugaletek ere bat errekuperatu dio Zumaiari, baina postuak hor daude. Erne maniobra hau. Hemen maniobretan gaur, dena ez, baina asko, asko erabakiko da. Eta irteran, ea orain ze abiadurarekin ateratzen diren. Gaur pekatu mortala hor geratuta da, inguratuta geratzea. Argi. Ea ba. Zumaia aurretik. Zumaia bera. Kaleen arabera doaz. Zumaiak 6:28, irteera nahiko parekaturik San Pedro, Zierbena ere nahiko ondo. Eta azkena irtetzen ari da orain jarrilera. Baina Portugaletek bigarren ziaboga lehenbizikoa baino okerra. Ba, eta beitu kronoa, 4 segunduko atzerapenarekin hau, eta aurrekoan atzerapena handiagoa izan da. Maniobra ostean San Pedro buruan, San Pedro Zumaiari 1, Zierbenari 2, Porturi 5. Ziaboga ez dutxo hartzearen beste arriskua izaten da, bueno, Zumaiari gertatu zaiona. Baborrek baliza bera libratu ezin, eta bueno, ba hor, arraunen hasteko eragozpenak izan dituzte zumaiarrek. Juan Espinazo, Portugalete, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, 5 segundos de desventaja, empieza la regata mal, y eso que Ángel antes de la regata nos había comentado que estaban animosos. Sí, bueno, pero la regata, bueno, hemos empezado mal y nos sacan 5 segundos y bueno, creo que le estamos recortando algo a Ciérvana para evitar que Zumaya se nos meta más puntos de los que serían necesarios, vamos. Y es que lleváis una pelea con Zumaya durante toda la temporada de cara a evitar ese último puesto brutal. Sí, y en Galicia nos ha ido muy mal, se nos han acercado y ahora tienen la posibilidad de sacarnos unos puntos que tenemos que intentar que no pase así. Bueno, pues mucha suerte para la jarrillera y ánimo. Vale, gracias. Jarrilerak hortxe du ba, segundutxo bat berriro dantzan, 5era, 6ra, orain buruan San Pedro da. Zumaiak bi luze eder egin ditu, baina orain San Pedrotarren Libiak hartu du burua. Eta Zierbena espero genuen edo teorikoki eman beharreko maila horretatik behera hasiera honetan, Ibon. Bai, nabarmen gainera, bueno, Zierbenaren inguruan, askotan aipatu dugu aurten, behar bada, seguru, kupoek gehien baldintzatzen duen kuadrilla dela. Astelehenean Euskadiko txapelketa bikaina egin da, gaur beste kuadrilla bat atera du, eta momentuz, ba ezinik. Bero, bero eta pozik doa. Denborak ematen Ugaitz Mendizabal San Pedrotarren patroia. Luze, luze, ruta! Guazen Minuta boia! Atzea! Zea! Zea! Zero! Traineru bat, Zumaiari. Zero! Bai, bai. Gero Zumaia eta Zierbena gerra eta Portu atzera. Sí, acabarre! Katu! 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 Urko Kortajarena estriborretik eta Ioritz Orbegozo ababorretik erritmoa markatu. Urko beterano askoa, hemen San Juanen hazetako arraunen trintxerpen ere ibili da. Entrenatzailea, Arostegi Mikel, baborretik kontranketik. Balari begiratu ere egin gabe. Vamos a pegar baliza! Importante esta baliza, padrino! Orain eskatzen du. Lehen minutuan kokatu non dauden eta orain eskatu du. Azkarrago sartzeko, azkar ateratzeko. Oso luze ona San Pedrok, eh? Oso ona. Ahora ya aumenta la diferencia. Eta lehen Portuk kanpoko ziaboga hontan galdu du, eh? Erostarbek sartu du arraun txikia aurrekoak, eta hor da San Pedro 9:46, ia 7. Zumaia bigarren, 3, Zierbena 4, orain 8 Portugalete. Nahiko lan, eh? Jarrilera ontzi horretan. Iruditzen zait, Irteera ere, ez dakit ba, motel xamar edo, Ibon. Iruditzen zait, kanpoko bi ziabogetan bederatzira begira. atera ezinik geratu dela. Ez dakit zergatik, atera ezinik bezala. Eta Zumaiak dagoeneko Porturi bi traineru, eh? Lan erditan bi traineru. Jakin badakigu, bueno, hainbat estropadetan zumaiarrak orduan erori direla, estropadaren bigarren erdian, pasa den asteburuan ez, ea orain hurrengo luze honetan nola kudeatzen duten hau. Zumaiaren alde, beste datu bat, San Miguel Ligan ez dute estropada bat bera ere bukatu minutu bat galduta garailearekiko. Hau da, hori beste urte batzutan ikusi izan dugu, bat 15, bat 20, ez, aurten azkena da Zumaia, baina bizirik dago, Ibon, bizirik dago. Eta duin bakarrik ez, baizik eta maila, bere maila onenean lehiatzen, eta datua da, minutu azpirik eta hainbat estropadatan 40 segunduren 40 segunduren bueltan, bai jauna. Acaba! Jose Luis Herrerías daukat hemen aldamenean, Zierbenako presidentea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lo primero, ¿qué balance hacemos del campeonato de Euskadi? Bueno, creo que fue una regata buena y se hizo un papel bastante bueno. Y hoy aquí en San Pedro parece que está costando un poco más de lo previsto, ¿no? Sí, nos están poniendo las cosas difíciles. A ver cómo termina, a ver cómo resulta el día. ¿Se ha preparado de alguna manera especial Zierbana de cara a este campo de regateo? No, simplemente normal, entrenamiento normal y sin ninguna preparación para el campo. Y un mal resultado aquí hoy, ¿cómo lo encajaría? Bueno, pues habrá que solucionarlo mañana. Habrá que intentar mañana mejorar lo que se haga hoy mal. Suerte para Zierbana. Vale, eskerrik asko. Ba, Zierbana Zumaiarekin da lehian. Logikoki, duen maila ikusita gainditu beharko luke, baina nahikoa lanekin dabil. San Pedro buruan, ikusi hor, Okanan, eta orain bai, Hortik sartzen da haizea, estriborre. Hori da, orain bai Zierbena Zumaiaren aurretik. Eta Zumaiak hirugarren tokia du, eta ia bi traineru, 5 segundu Portugalete. Zierbenak orain Zumaiari aurre hartu dio, eta Zierbenaren inguruan esan, nabarmen, metro gehien egiten ari den taldea dela, hala erabakita gorakoan, alegia Lezo aldera zijoazenean, estriborrera jotzen du, Pasai Antxoko Antxo aldera, bai. Antxo aldera, eta orain guztiz kontrakoa. Orain itsas aldera. Hori da. Korronte aprobetxatu nahiko du, bueno, hori propio hartutako erabakia da hori. Lehen San Pedro oso estropada dotorea egiten ari da Ibon. Bai. Lehen luzean Zumaia aurretik, hor, gogoz, baina San Pedro oso estropada ona egiten ari da zaleen aurrean. Hori ere aurtengo beste konstante bat. San Pedro askotan lehenbiziko luzean, badirudi arrankatzean lanak dituela eta gero alde egiten du. Garbi, garbi, San Pedrotarren Libia aurretik. Badoaz, laugarren ziaboga egitera. Oso ona ziaboga, 13:15. Zierbena bigarren, Zumaia hurbil. Zumaiak ere bai arrankatzen badu. Orain Portugalete. 13:15. San Pedrok 13:20, Zierbenak 13:22, Zumaiak eta Portugaletek 10 segunduko atzerapena, 13:25. Orain hamarreko atzerapenarekin. Hor dira ba. Zumaia eta Portugaleteren artean 2 segundu besterik ez orain. Bai, eta lehen ere bigarren luzean, horixe egin dio Portugaletek Zumaiari. Bigarren luzearen eta laugarren azken unean, hor Trintxerpera doan kanaleko inguru hortan, hor jaten dio edo hor jan dio laugarren kalea. Luis Mari Goikoetxea, Zumaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo hasi da gaurko estropada Zumaiarentzat, baina pixkanaka, pixkanaka distantzia handitzen ari da San Pedro. Bueno, hori bai, nik gutxi gora, baina, estropa hauek guretzako ez dira indar mia dakau, eta estropa hauek ez dira guretzeko erokiak. Baina, bueno, danian egin behar da lana, eta nik uste dut, nahiko ondo ari diala, eta gure kontraioa, atzien lagatzen ari gara, eta hori da importante guretzeko. Izan ere Portugaleterekin sekulako borroka duzu aurtengo denboraldian, Bai, gure misioa dago orain, play-offian sartzeko moduain, erraza ez dago, baina, bueno, saiatuko gea eta hola segitzen badugu aukera daukagu. Sutsu ikusi zaitut hor ziabogan, animatuz, mutilak animatuz. Bai, bai, beti ere meta jaite jo eta pixka da animatu ezkio, gustua, hoxe. Zorterik onena. Bale, eskerrik asko. Goikoetxea jaunaren azalpenak San Pedro joan da. Badoa ez dugu esango. Joan da. Bai. Bi traineru, errenta ederra Zierbenari, Zumaiari 3, Portugaleteri 4. Bai, Zierbenak ere, bueno, badirudi, hortxe bere muturra sartu duela bigarren lekuan, eta orain ikusgai, beko lehia hori. Zumaia eta Portugaleteren artekoa. Zumaiak iruditzen zait orain sartuko duen hurrengo 4 minutuan hor kentzen diola koska Portugaleteri. Eta berriz hemen Trintxerpe aldean, orduan dela Portugaleterentzat unerik onena. Goazen Lidia ontzira! Tira! Medio minuto baliza! Buka, buka! Ai! Minutu erdia. Ai! Josu! Cristian! Estáis en casa, eh! ¡Dal! ¡Así! ¡En tu puto pueblo! ¡Pase! 38 pala. Atzera! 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 Zero! Michael, ke? Seinale! Nekatuta, baina Morales gainezka orain, San Pedrotarrak Ibon. Alegina, Urkoren aurpegia, ia palada bakoitzan, haize porrusta da boteaz. Ba, pase egin behar da, arren eta pase egin behar baitu. Ea kanpoko ziaboga honetan Portu eta Zumaiaren artekoa. Ez gelditu ontzia dio Hori da. Ugaitz Mendizabalek. Eta ez gelditzeko komeni azkar sartzea. Gaur luzean ez dituzte hamarreko gehiegi joko. Erostar be prest. 7ko errentarekin. Aurretik garbi, San Pedro. Gaurko azken ziaboga egin dute. Trainerua, hola bezala. 16 eta 37. Balantza Zumaiak. Zierbenak 16 eta 44, Zumaiak 16 eta 48, Portugaletek 16 eta 50. Azken bi horien artean dago burruka, Ibon. Traineru bat, ateratzean, Telmo Leonaren alde, 3 segundo. Eta orain hemen beste aldagai bat ere izango dugu, estrategia. Zumaiak nahi izan ezkero, baborrera jo dezake. Portuk estriborrera ere bai. Askotan ikusten ari gara, kalez aldatzen denean ez dutela denek asmatzen. Ea zer gertatzen. Makur, makur egin da patroia. Zumaia eusten 3 segundo Portugaleteri. San Pedro nagusi, etxean, zaleen aurrean. Begira, begira, Aita Manuel Handiaren jaiotetxearen pare parean bukatu nahi dute aurretik, Ibon. Aurretik, txanda ederra egiten ari dira. Eta ez da bromakoa, puntu hori, Puntu bat baino gehiago da hori. ¡Equipazo! ¡Equipazo! ¡Enorme equipo! Zumaiak Zierbena aurruti du, beste puntu bat sartzeko ere. Bai, zaila du hori, Zumaiak Zierbena orain ez du harrapatuko. Baina Porturen aurretik bukatzea haientzat gaur egin beharrekoa da. Estropada guztietan gaurko 10garrena da. Eta badakizue, hauen lehia abuztuan bukatzen dela, ez irailean. Beraz, hor jo beharra dago falta diren estropadetan, Ibon. Eta izango litzateke, zumaiarrek arraunak aldatu ezkeroztik, 3 estropada jokatu, eta hirurak Portugaleteren aurretik. Hori ere, hortxe dago, bueno, joera gisa aztertzen. Hor dago eta frantseseri eman beharreko meritua da, Bai. entrenatzaileari. Portugalete estriborrera. Portugaletek bere kalea etorri eta estriborrera jo. Nabarmen, begira. Begira, nabarmen. Korronteak hortik, bueno, erdialdetik edo tiratze omen du, bai, eta horra datoz. Eta Zumaia pixka bat ere baborrera. Zumaia zerbait baborrera. Azken maniobra egin dutenetik G P S-aren zenbakiak ez dira aldatu. Makina dantzan dabil, baina tarteak oraintxe begira. Zierbenak segundutxo bat agian errekuperatu San Pedrori. Zumaia ontzi bateko errentarekin doa Porturen aurretik. Eta haizea 10etik gora, Bai. 12, 13 kilometro. Orain gauden une honetan, haizea gainor zeharka jotzen die. Estriborrei eskatzen die barrurakoan lan asko. Eta Zumaia, San Pedro eta Zierbena bigarren kaletik sartuko dira. Hemen dira ba. Oraintxe azken ahalegina. 150 metro San Pedrorentzat. Postua finkatu dira. Bai. Orain Zierbenak San Pedroren ubera zikina harrapatuko du. Ez zaio komeni. San Pedro errege, zaleen aurrean Libia nagusi gaur hemen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren banderari dagokion lehen txanda da. Hor dira, San Pedrotarrak! Bai San Pedro! Portuk ere gora jondo. Horta, Zierbena, bai Zierbena, 5 segundu terdi bien artean, 20-0 San Pedro, 20-05 Zierbenak, hirugarren Zumaia, 31, 10 segunduko atzerapenarekin, laugarren Portugalete, 12 segunduko atzerapenarekin. San Pedroren estropada dotorea, jaun andreok. Hortxe, kolore morea balkoietan eta horietako etxetxo batean jaio zen Aita Manuel handia. San Pedroko 20-0 erne erreferentzia horrekin, bigarren Zierbena, hirugarren Zumaia, laugarren Portugalete, orain Merkatal aholkuak. 11:38. Agur bero bat berriro ikus-entzuleok, Pasaian gara, Pasaiako portuan gaur estropada, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera jokoan, lehen txandan San Pedro garaile, eta berehala hasiko da bigarren txanda, lehen kaletik Astillero, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Cabo, baina aurrez San Pedrotarren ordezkariarekin bi hitz Sara Gandararen eskutik. Jose Manuel Oiarbide, zoriona. Eskerrik asko. Zein ederra dan etxean nagusitzea, ezta? Ba, oso polita da etxean irabaztea tanda bat, denentzako oso polita da. Eta bihar genuen irabaztea, porque Portugalete oraindik bertan xamar zeon, eta gar beste 2 puntu sartu izkau, 12tik 14a ba jun gea, eta bueno, gehiago, 3 puntu gaur, osea, que hamabostea jun gea, eta, bueno, a ber, orain datorren, bihar rematatze dugu pixka bat, eta a ber, salbazioa ja ikuste dugun argi, eta gero beste modu batea temporada prestatzeko. Ba, zorterik onena Liviarentzat, eskerrik asko. Bai, zueri, agur. Oiarbide jauna pozik da, zenbakiak egiten, Bai. egin beharko, zeure burua larri ikusten duzunean, Ibon. Bueno, bigarren txanda oso mamitsua, Galiziako biak ditugu, Galiziako txapelketan Cabo izan zen nagusi, Moañan Tiraren aurretik, hemen etxeko trainerua da baita ere San Juan, Astillero ere bai Kantabriako txapelduna, bikaina izango da hau, Ibon. Erne! Bai, eta puntu garrantzitsua jokoan, eh? Cabo zortzigarrena 45, Orio laugarrena 74. 9 puntuan bost traineru. Argi, bandera. Hor dira lauak, badoa! Ea ba, nola moldatzen diren hauek. San Juandarrak etxean. Eta Galiziarren artean, noski normala den bezala, lehia zorrotza Galiziako txapelketan, Cabok eraman baizuen, bandera. Bai, bueno, ustekabea ez dakit, horrela esan daiteke, baina favoritoago, Tiran jotzen genuen guztiok, eta begira, estropada eremu laburtxeago batean, Cabok irabazi zuen. Bueno, begira, hemen, Astillero eta Dani Perez prestatzaileak Boiroko estropadarekin kontuak hartuta aldaketa bat, eta esan behar dugu ostegunean izan zela Kantabriako txapelketa, eta hor asteburu honetan rotazioak eta egin beharko ditula ba prestatzaileak. Bai, izan ere Boiroko estropadarekin alderatuta aldaketa bakarra egin du. Carlos Diez sartu du espalda baborrean, David Perez aurrera eraman da. Segundo batean dira lau traineruak. Portu barruan estropada ikusgarria izan daiteke. Bermeo aldetik, galerna dugula. Pasa digute hemen, komentariotxo bat iragarkien garaian, Ibon. Bai, Elizadek lehenbizikoa, estropada honekin, bost ziegagako estropada honekin, hemen, duela urte batzuk hemen haitien eraman zituen haizeak, karpak eta telebistak eta ere erorita ibili ginen da. Ea libratzen dugun. Ea ba, ea ba. Txirrindulari behintzat libratu dute eta Bai. Orain haizea une batean bera egin du berriz ere gora, ea zer gertatzen den. Hemen San Juandarrak. Bai, lau aldaketa egin du Joseba Fernandezek, eta patroia ere bai, gaur Endika Perez dugu. Estriborrean Jon Carrillo, eta hortxe Unai Villacorta ikusten ditugu, kontrankean eta baborrean berriz, Iñigo Arzallus espaldan, eta Joseba Fernandezek, bueno, hirugarren tosta hartu du berriro ere, jai egin zuen, lehengon, eta begira, gaur Beñat Izagirre estriborrankean eta Jose Leiva. Cabo galtzen, eh? Bai, ontzi bat, eta Tiran Astillerorekin buruan. Ba, lehen, Portugaletek ere hantxe galtzen zuen, eta Orioko neskek ere hantxe galtzen zuten une Cabok, honetan. Galiziako txapeldunak, lau aldaketa, Boirokoarekin, konparatuta, eta Boiron hirugarrenak izan ziren. Hori da. Etxeko estropada. Bai, bai, denboraldiko San Migueliako estroparik onena egin zuten. Bi aldaketa Mario Brion laugarren tostan eta Anxo Martinez estriborrean bigarrengoan, eta espaldan berriz, ba aurrean Diego Suarez eta bosgarrengoan Jose Ramon Muñiz. Tiran buruan, segundu batera Astillero, hirura San Juan, Cabo azkena momentuz. Eta Zumaian lankideak bukatu da KE bi ligako estropada, ezetz asmatu zeinek irabazi duen. Bai, asmatuko duzu ba, zuk hori esan da. Itsas lapurrek! Bai, horixe. Oiartzunek irabazi du bandera, Zumaiak bigarren egin du eta Donostiarrak hirugarren. Hiru seguru ematen du, horien alde jokatzeak. Bai. Begira Astillero, pasa, nola pasa den Astillero. Urtiz berea prestatzailea pozik izango da. Ah, no. Herria ere bai, herria ere bai. San Juan eta Oiartzunen arteko elkarlan hori ona doa momentuz. Bueno, ba, hemen datuak, Tiranek, 3-0-2, hain zuzen lehen Zumaiak markaturiko denbora. Ea ba, Tiran orain maniobra ostean, burua mantendu nahian, astillero parean, San Juan eta Cabo atzetik. Eta goazen Joseba Fernandezen azalpen sortarekin. Akats batzuk egin eta gero, ze azken bolada honetan, behar bada gure benetako nivela ez dugu eman. Hori ikusita, bai dugu helburu erregulartasun puntu bat hartzea, berriro ere laugarren postu horri koska egitea eta sentsazio onak berreskuratu, hori izango litzateke. Ziabogetan egin dezakezu lan ona, ondo jira dezake boteak eta gero geatzen da, geldialdi horretatik, ederki martxa hartzea eta saiatuko gera, hori astean zehar landutako puntu hori, hor jartzen eta modurik onenian. Joseba Fernandezen hitzak, hauek bai ezagutzen dutela estropada eremu hau ondo, bizitza osoa eman dute hemen. Pentsa zenbat palada, eman ote ditu Joseba Fernandezek, 37 palada, 37, ia 38 paladan, San Juan, eta pixkanaka, pixkanaka, lehenbiziko eta bigarren kaletik, ari direla, Tiran da Astillero. Bai, eta Tiran begira, Tiran eta Caboren artean 7 segundo, tartetxoa bada. Begira, Tiraneko hirugarren eta laugarren bote zenbat etzaten diren, Laugarrena. Ikeragarri etzaten dira. Kanbadosen eskola, Azken urtetan pixkat kontrako joera izan da, gutxiago etzatera oro har, traineru guztiek. Baina hauek, pixkat joeraren kontra eta etzan egiten dira gehiago. San Juan darrekin goaz, Endika Perez patroilan eta. Qué buena, qué buena. Jose, David, es el momento. Estriborretik, Orduze bere bixerakin Beñat Eizagirre. Alde guztietan arraunean egiteko gai den mutila, Ibon. Bai, iaz gainera arazo bat izan zuen, oker ez banago arnasketa, arazo batzuk, hor zuhurtzuetan da bar. Eta begira, ebakuntza egin eta nola jarri den arraunerako. Atento una de diez. Hamarrekoa. Tiran oso indartsu. Tiran oso indartsu. San Pedroko herria, Kolore morez ikusten duzuenez. Tiran, Dotore, Bardoko ontzi aurretik da. David Alvarez patroi laneta. Oraintxe eskatu du Davidek hamarrekoa. Eta argi Astilleroren maniobrari, Lehen ikeragarri zabala hartu du. Ez geratzeko edo. Hor da Hermelo bere mototzarekin. Laster utziko du. Arrauna, arraun txikia hartu eta badoa. Tiran, 6:25. Astillerok bi gehiago. 6:28an moldatu dira bigarren ziabogan Zumaia eta San Pedro aurretik. Cabo oso atzean ikusten dut, Ibon. Baita nik ere. Eta niretzat palizatik ateratzen gehien hari kosta zaio. Begira, begira, Ontzi bat. Ez du gezurrik esan. Bai, ia G P S-ak esan baino lehen, Nola esan du? Tirango patroi Davidek, segundu bat sartu diela. 6:25. Tiranen erreferentzia hor da, orain arteko onena. Bigarren maniobra egiterako garaia. Eta San Juan Astilleroren gain gainera etorri da. Eta orain, irrikaz nago zer ikusten den berriro ere, gorakoan San Juan eta Caboren kaletik. Lehen San Juanek luzerditik gora galdu baitu, hantxe. Dani Vázquez, Cabo, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, hablemos primero del campeonato gallego. ¿Esperabais ganar? Bueno, estábamos ahí, sabíamos que la lucha iba a ser con Tirán y al final pues ha salido a favor nuestro, nos hemos llevado la bandera por segundo año consecutivo y muy contentos. Y con esa moral cargada llegáis hasta Pasaia y vemos un Cabo que no arranca. Bueno, estamos viendo que la calle 4 no es buena, ¿no? Portugalete ha sufrido mucho y bueno, parece que la calle no ayuda mucho, el viento poco hay, entonces será toda una cuestión de corriente y a lo mejor la altura del agua pues está influenciando un poco en el desarrollo de que Cabo pues no esté un poco ahí con todos, ¿no? Pues mucha suerte. Bueno, gracias. Ea ba, konparaketan ikusi Portugalete eta Cabo, Azken biak lirateke eta laugarren kalea madarikatua. Momentuz, gogoratu gero ohorezko txandan lehenengotik Orio doala, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Hondarribia, barkatu, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Hondarribia. Bai, eta hasiera batean guztiek ura nahi zutela, baino emaitzei bakarrik erreparatuta, guk hemendik, bueno, hoxe ikusten dugu emaitzak, momentuz ez dabiltza. Tiran Astilleroren aurretik eta hemen San Juandarren erreka. Vamos a hacer daño nosotros, ¿eh? ¡Bat! ¡Bi! ¡Ahora, Gari! ¡Ahora! ¡Estribo! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ona, Xabi! ¡Ona, Jose! ¡Eso es! ¡Sigue! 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 ¡Oh! ¡Qué buena! Egia zeinen luze, eh? Noraino sartzen den, Vamos nosotros ahora. Errekekoak. Askotan markatu, ba hauxe arraunketan luzera. Noraino sartu bila eta non bukatu. Errekekoak, markak esaten zaiena. Horixe neurria markatu behar ditu. Urdinak aurretik. Bai, eta San Juanek ere, orain hementxe, une honetan txatzen dira kale horietakoak denbora galtzen. Sufritzen, bai. Hor draga bat ere ibili zen, pare bat urte, hor, bueno, bere hondarrak eta loiak eta ateratzen, eta askotan horrek ere eragina izaten du itsas ondoan da. Ez dakit horregatik den, baina. Zurlari galdetu bestela. Hori da. Sanpedrok 9:46koa markatu delen, hemen 9:44 Tirane. Ea ba, Astillerok 9:46, Sanpedrok egindako denbora, San Juanek 9:48 eta Cabo azkena litzateke. 9:56, Portugaletek segundu bat gutxiago erabili du. ¡Dos al Astillero y a San Pedro, eh! ¡Ojo con la otra tanda! Gauzak ez du, eh? 4 segundu handi. Cabo txanda honetan lehiatik kanpo geratu da. Lehiatik kanpo. Harrigarri, baina hori horrela da. Eta den bezala kontatu behar duzu. Ikusi ere ikusten duzu zuek eta. Begira hor Urazaba. Hor haizea badabil. Gu hemen babesean gaude, baina haizea badabil hor. Xabier Arraraz, San Juan, arratsalde on berriz ere. Kaixo berriro ere. Beno, a ber, zuk ezagutzen duzula estropada eremu hau, zein da kalerik txarrena? Hombre, txarrena inorrek ez du izan nahi paretako kale hori, ez? Beti izaten da hemengo kalea, baina bueno, hemen egia da diferentzia gutxi dira. Edozein kale arraun egin behar da, eta orain ikusten dan bezala, Tirano aurrean do, beraz eman egin behar zaio bere alboan jartzeko eta ahal baldin bada aurrea hartzeko. Txanda oso estu, benetan, 8 puntutan zaudete lau traineruak, eta gaur zuk esan bezala sufritzen. Bai, hala da, ez? Aldeak oso murriztua daude betidanik, orduan edozein akats baldin badaukazu, jaisten zea, ba, laugarren postu hortatik, zortzigarren edo igual 10. postu hortara. Berdintasun handia dago, beraz, hasieratik bukaeraino asko eman behar da, eta irudi bezala, ba, gaurko estropada, ez? Da bileziak sekulako garrantzia dauka gaurkoan, eh? Bai, ziaboga gehiago daude, beraz, patroian eta, bueno, ba, proelan, abilezia hor garrantzitsua dira, indarra baita ere bai, baina, bueno, hortan da, estropada eremu hau polita da, ez? Nik zer esango dut, ez? Herrian hementxe gaude eta balkoiak denak arroxaz jantzita, beraz, estropada honengatik, borrokatu egin behar dugu, baina bai, hala da, abilezia behar da, eta, bueno, a ber guk erakusten dugun, bukaera arte. Zorterik onena. Eskerrik asko. Lehenengo hirurak hortxe dira, lehian sartuta. Cabo alderantziz urruti, Cabo Portugaleteren denbora hobetzeko lanekin eta alde kontatua begiratzen ari ginen, itsasbera 9:15 gutxiagotan, oraindik urruti dago, baina Ordu terdi. Agian hor bazterren batean edo ur gutxiago igual, ondo gutxiago edo, ze iruditzen zaizu? Hemen kontua da, laugarren kaletik joandako kuadrilen hiru entrenatzaileak erabaki dutela azken luzean hona etortzea. Hirugarrengora, Hirurak. hori da. Orioko emakumeen prestatzaileak, Zabaletak, aurretik Angel Gomezek eta orain Gustavok ere bai. Argi Astillero eta San Juan, eh? Segundu batean, bi segunduan. Vamos, Adri! Bestea zaindu beharrekoa, Caboren denbora, eh? Ea Zumaia eta Porturen artean sartzen den. Momentuan hala dago. Hor duzue David Alvarez eta bere kuadrilla, Tiran. Duas, tres, cuatro, cinco, vamos, chao! Laugarren ziabogan, 13:15 markatu du San Pedrok. Garbi-garbi horren azpitik, 13:09 Tirane. Astillero, San Juan ere bai. 3 segundura Astillero, Laura San Juan, han dira Caboko gorriak. Non geratu da gaur Cabo? Bai. Oso 16 segundora Cabo. Esan da esan ari gara aurten irregular dabilela eta 13:25. Bai, bum. Eta orain horientzat, ba, Golgotarako bidea, beste bi luze hauek, hara joan eta hona etorri, bai, oso gogorra orain. Maniobra ostean lehen ere bai eta orain ere bai, Tiranek segundu bat gehiago, bigarrenari. Ba, oso ondo giratzen ari da, eta Astillero bera ere, guk, bueno, lehenbiziko kalea dugu, hementxe hurbilenen, eta harrigarria da, zabaltxagotik etortzen da, ontzia ez geratzeko helburuarekin. Hau hasi da, bandera eske. Honek ere entzungo zuen agian. Galerna hurbiltzen ari dela edo. Halakoetan izaten dira, eh? Sara Cobo, Astillero, arratsaldeon. Hola, Sara. Empezamos con el campeonato cántabro. Felicidades, esperabais ganar. Gracias, la verdad que bueno, viendo que habíamos marcado la Liga CT bastante bien y que Pedreña, bueno, la RC también está bastante arriba. Pensábamos que era el único rival que podíamos tener, pero bueno, desde la primera ciaboga marcamos 7 segundos de diferencia y nos dio un poco de aire y nada, a disfrutar del triunfo. Y ya el sexto consecutivo me parece que era y muy contentos. Y totalmente motivados, llegáis hasta aquí, hasta Pasaia, un campo de regateo bastante peculiar. ¿Os habéis preparado de alguna manera? La verdad que el entreno ha sido el mismo todas las semanas, pues con sus problemas para completar y demás, pero bueno, el campeonato regional y el fin de semana de Galicia nos habían dejado muy buen sabor de boca, venimos con muchas ganas y a ganar la tanda. Una tanda que está muy apretada, ¿eh? Estáis en 8 puntos todos. Sí, no, la verdad que está siendo una segunda tanda muy igualada, el mínimo fallo te puede pasar de ser primero a ser último de tanda y perder unos puntos que te pueden sacar de la tanda, de la segunda tanda. Suerte, eskerrik asko. Muchas gracias. Tiran errenta zabaltzen ari da, eta hemen arratsaldea geroz eta ilunagoa, Ibon. Bai. Nahiz ez zirimolak eta, bueno, antzematen ditugu dagoeneko. Niri orain ez zait iruditzen harrapatuko duenik azkeneko txanda, baina hemen ari dira badaezpada ere, karpa hauek eta lotzen. Gaztainazpi eta Olazabal, zira ipinita. Badaezpada ere. Sara ez, Sara. Ni laster, laster. Laster, bale. Badaezpadan. 5 segundo, Tirane. Pixkanaka, San Juan ahalegin bizian, Bai. Astilleroren atzetik hirugarrena da. Hortxe doaz ba, eh? Astillerokoak eta San Juandarrak azkeneko 10 minutuan, azkeneko 13 minutuan, hortxe bi hiru segunduan, eh? Eta hemen argi, lehen txantxetan jardun gara, baina galernain bata baletor, bandera, hemen baitago, eh? Noski, noski. Askotan ikusi ditugu, baita hemen ere, urte batean. 5 segundu eder. Samperok 16:37, Tiranek 16:31. San Pedro San Juanen aurretik. Bai. Astillero ere bai garbi, eh? 16:36 Astillerok Tiranen atzetik, San Pedrok 16:37, San Juanek 16:39. Gero Zierbena, Zumaia, Portugalete eta Cabo. Cabo Una raio dabil Cabo Bai, gaur. Portugaleteren atzetik. Asmatu ezinik, eh? Bai, orain zumaiarrak egongo dira ere hemen. Eta Portugaletekoak, atientuan, begira, ea Zumaia eta Portugaleteren artean sartzen den Cabo. Vamos cogiendo alegría, ¿eh? Eso es. ¡Ahí! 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 ¡Uno más, uno más! ¡Uno más! Hemen Astillero. Oso motibatuta. Bai. Tiran, Astillero bostera. Eta Cabo Portugaleteren denbora markatuz. Tiranek gora, eh? Erritmoak ere gora. Eta hemen aldamenean daukat Suso Núñez, Tirango ordezkaria, referentziak ematen. Boas tardes, Suso. Hola, boas tardes. Hablemos del campeonato gallego, segunda posición, duele. Hombre, claro que duele. La intención era salir a ganar. Bueno, de hecho salimos a ganar, ¿no? Pero bueno, Cabo ha sido superior, no nos queda más remedio que felicitarlos. Y bueno, llevan 3 seguidas ya. Llegamos a Pasaia, ¿qué te parece este campo de regateo con más largos y ciabogas de lo habitual? Bueno, es un campo duro porque bueno, está dentro de la bahía, son muchas ciabogas, es arranca para, de momento se nos está dando bien. Y bueno, a ver, parecía hace un rato que tenía pinta que iba a levantar aire en la última tanda, ¿no? A ver si se cumplen las expectativas. Mucha suerte. Venga, gracias. Begira zer eskatzen duen Suso Núñezek. Hori nahi berak, hori nahi berak. Cabo Portu baino segundo bat bizkorrago, baina Zumaia baino bat motelago. Txanda honetan nagusi Tiran. Eta Tiranek dagoeneko erritmoa zarritu du, eh? 12 kuadrilen artean, bere izango da seguraski, bueno, erritmo motelenak edo orain uztailean, Tiranek darabiltza, orain gora, eh? Eta Astillero bere horretan ere, eusten, eh? Oso Nahi nuke atzetik geratu bai, baina Begira, hor goikaldean datoa, Zumaia Cabo Portu. Horrela bukatuko ote da, Ibon? Ez dakit, Portugalete lehen, Zumaiaren gainera etorri da, eta asko estutu dira gauzak bukaeran. Ez zait iruditzen, ez dakit Caboren bukaerak beti dira gogorrak. Bai. Gaur egun motel xamarra izan arren bate daki. Bueno, Tiran, bigarren txandako nagusia da Tiran. San Juan ere estriborrera, eh? Eta hauek bai hauek ederki ezagutzen dut. San Juanek estriborrera egin duenerako oso esanguratsua da, eh? San Juandarren keinu hori. Tiranek 6 astillerori, hor da Tiran! Tiran nagusi bigarren txandan, orain arteko kronorik onena gaurkoan, 19 eta 46. Astillerok, 5 gehiago 19 eta 52, hor da San Juan, San Juan San Pedroren aurretik, 19 eta 58, San Pedrok 20-00. Ea orain. Zierbenak 20-06, horren gainetik, Zumaiak 20-11, eta Cabok 20-11. Segundu erdi bat markatzen dute bat, Cabo. Cabo Zumaiaren aurretik. Ea bideo finishak zer finkatzen duen. Cabo izango litzateke txanda honetako azkena eta sailkapen nagusian 6., gero Zumaia eta Portugalete eta begira Tiran estropada ederra egin eta gero, eta David Alvarez bere mutilak zoriontzen ari da. Erne erreferentziarekin Tiranek 19 eta 46 berehala ohorezko txandan, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik joango da liderra Hondarribia. Orain Merkatal aholkuak hor duzue Tiran, gaurko kronorik onena lortu duen arraun elkartea, zorrotz lanean, erne beraz Galiziarrekin. Agur terdi berriro ikusentzuleok, horrela dugu sailkapena Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera hemen jokoan Pasaian. San Miguel Ligaren 10. jardunaldia da hau jaun andreok eta Tiranena da denborarik onena, 19 eta 47. Gero Astillero San Juan San Pedro, Zierbena, Cabo, Zumaia eta Portugalete. Azkenean 44 ehunen azkarrago izan da Cabo Zumaia baino. Erne eta Hastear, Erne orain, Hastear da, jaun andreok ohorezko txanda. Lehen kaletik Hori Jo, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik liderra Hondarribia. Atento! Atento! Denak prest, bandera txuria, gorria goian, bai! Azkar asko! Bai. Gaur bereziki azkar dabiltza. Edo dabil, guretako epailea. Ea ba! Kaiku eta Urdaibai buruan. Segundutxo bat Orio eta Hondarribiri. 12. segundurako. Hortako erabildadea behar da ba. Bai, halako aurkariei kosta bat sartzeko 20 segundu. Ea ba, Tiranen denbora da, erreferentzia denbora guztia. Bueno, Joxean Aizperro, entrenatzaile Orion eta gaur bosgarren tostan. Hori da, ba, uste dut, ia inoiz edo ikusi ez dugun tokian, Joxean Olaskoaga, eta esan dezagun gaur, ba, bueno, traineru oso gaztea atera duela, baborrean esate baterako, Martxel Aldai, Aritz Lizarralde aurrean, Unai Lizarralde, bosgarren tostan, Sevillan aritutako mutila, lau aldaketa egin ditu, azkeneko Boiron joautako estropadarekin, eta ea, Orio, lehenbiziko ohorezko txanda honetan, zer erakusten digun. Urdaibai eta Kaiku aurretik, Hondarribi segundu batera, Orio bira. Eta Kaikun, kortak eta alakak, aldaketak, azken estropadarekin konparatuta, eta patroi lanetan Cristian Garma gaur. Hori da, behar bada horixe nobedade handia. Euskadiko txapelketa jokatu behar omen zuen, baina Paskulan, harrapatu, kilordiren bat edo goitik, eta ez zuen jokatu, eta gaur Zurinaga lehorrean da. Estriborrean Mikel Calleja sartu da, gero Medina eta Adrian Gonzalez bigarren eta hirugarren tostan gurutzatu egin ditu, eta baborrean Angel Mari Rodriguez bosgarrengoan sartu du, Salbaino kontrankera ekarri, eta Carlos Palazuelos ba, bere ohiko tokian hanketik da. Eta hemen da Urdaibai, Banjoremek kanpoan, aldaketak Saltsamendik eta Nando Rua, estriborren, hanketik hor duzue, Galiziako beterano eta arraunlari fin eta handia. Hori da, pasa den astean ere hortxe ikusi genuen, eta Boiron jokatu zuen taldearekin alderatuta, ba, estriborrean Elortegi sartu da eta baborrean berriz espaldan Iñaki Goikoetxea. Momentuz bi segundotan dira lau traineruak. Kaiku Urdaibai, Urdaibai Kaiku aurretik, Hondarribi bertan segundu batera. Orio hirura orain. Eta hemen Hondarribia. Hondarribia, Euskadiko txapelketa irabazi eta gero orain lidertza sendotzera eta bost aldaketa Ibon, ligako azken estropadarekin, kontuak egin. Hiru estriborrean, Agoitz Irazoki espaldan sartu da, Gari Uranga laugarrengoan eta Maria Eskurrena hirugarrengoan. Eta baborrean berriz, Galder Responda espaldan eta Manex Aldai hirugarren tostan. Etxebeste lehorrean da. Hiru ontzi pare parean, Orio laura. Garma da hori, eh? Garmaren ahotsa da hori. Larruskain. Tiraren denbora goian. 3-0-2koa. Ea ba. Kaikuk bere ziagobak ez du xagotik hartzen ditu, berez. Ea ateratzerako. 0-0. Kaikuren branka aurretik, Ibon. Bai, hori maniobra ona egin du, hala ere iruditu zait. Hor ziabogak hartzerakoan esate baterako. Hondarribia eta Kaiku alderatuta, Hondarribia normalen zabalago xagotik hartzen du, baina geratu gabe ateratzeko abiadurarekin, nahiz eta metro gehiago egin. Kaiku kontrakoa. Maniobra ostean Kaiku buruan, Urdaibai eta Hondarribi batera, Orio hirura, metro batzuk Oriotarrekin. Sigue adelantando y marca el tiempo atrás. Sigue marcando el tiempo atrás. ¡Oh! ¡Oh! ¡Ema! ¡Ema! ¡Ikeragarri! Ikeragarri! Bueno, segundu bat errekuperatu du Oriok, Ibon. Bai, hori ez da broma, orain baborrek, Indok eta Martxel aldea ikusten dugu. Kaikukoak hortxe ikusten dituzte. Primer minuto. Y vamos a tres. Ulertzen deu. Sigue la velocidad. Hor geala dio. Bai, hori bai. Orain, gazte horiek hori behar dute orain. Beste hirura pare parean, Ibon. Bai, Kaiku, bai. Hondarribia eta Urdaibai. Gorka Aranberrirekin ere hitz egin du Basaragandarrak estropada aurretik lankideok. Acaba, Mikel. Acaba, hermano. Acaba, hermano. Atrás. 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 ¡Ey! ¡Ey! Equipo. Ez dugu entzuten, Gorka Aranberri. Ea ba, bueno, jarrai dezagun ba. Akats txikiren bat izan dugu hor zoritxarrez. Hondarribia, Urdaibai eta Kaiku hirura parean Orio laura. Denbora konparatuta, Hondarribia, Urdaibai eta Kaiku Tiran baino hiru bizkorrago. Ikusteko modukoa dago, eh? Begira orain Hondarribiak, eh? Hondarribiaren joaldia. Hor Garma, bere mutilak animatzen. Ea ba. Orain aurreneko aldiz Hondarribia buruan hantxe jarri da. Niri pertsonalki laugarren kalea une honetan gustatzen zait. Bai, hor iruditzen zait gozoxeago dagoela, bai, oraindik nahikoa ur bai, itsasbehera bar, baino han kanpoaldean hor ez dago, hemen ur gehiago dagoela dirudi. Ea orain. Hori Joseiko atzerapenarekin, Ibon. Tiran baino segundu bat motelago une honetan oriotarrak. Beste hiru ontziak hortxe dira ba. Hondarribia estutzen, bira abantaila. Bai, Hondarribiak orain azkartxeago dator eta, azken bi minutuan. Eta Hondarribia hemengo markaren jabea da, 19 eta 28 lehengo urtean. Azken bi urtetan garaipena eta 2012an ere bai. Hor duzu haizearen eragina gesien bidez. Bai, eta hemen sekula irabazi ez duena berriz, Urdaibai. Bai. Ea ba. Estropada onak egin bai, baina irabazi ezin. Argi ba, ziabogekin orain. Eta abisua, Gontxalo Carrioni. 2 segunduko errentarekin hondarribiarra. 6 eta 17. Tiran baino 8 bizkorrago. Begira, Urdaibai bigarren, Kaiku hirugarren, orain Orio. 9ko atzerapenarekin San Nikolas ontzia. Aurreko hirurak hurbil dira, eh? Eta euria orain, eh? Orain, tanta lodi lodi egin, euria. Hor Aranberri. Final. Va. Atrás. Atrás. Va. Directo, chaval. Vamos, Boli. ¡Equipo! 10. Bat! Orain bai hamarrekoa, eh? Ba! Hamarrekoa Urdaibai. Atrás! Ai! Ai! Hondarribiak hartu du une batean burua, orain dela 3 minutu, eta hortxe darrai. Hori jo segundu mordoa galtzen, Bai. 11ko atzerapenarekin. Hondarribik bermeotarrei 2, gero Kaiku laura. Sailkapen oroko nagusirako ere, Orio laugarren lekuan da, baina hor gauzak oso estu daude, Tiran, Astillero, San Juan, hortxe gainean ditu. Iñaki Arostegi, Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Euria erruz, hotz pitin bat ere bai. Baldintzak baldintzatu dezakete estropada. Bai, bueno, ez dakit, haizeak ez du ematen goraka egin dunikan, euria bai, baina, bueno, baldintza baino gehiago hemen dago egurra dagoela gehien bat. Bigarren luzerako 10 segundo galduta, ez al da asko? Bai, askotxo, ez, onartu beharra dago, goiko postuetatikan gu nahiko genuke baino urrutiago gabiltzala, bai gaur eta bai orain arteko estropadetan. Baina, bueno, hortxe, mutilak eta lanen jarraitzeko gogotsu daude, entrenatzailea ere bai, hortxe, zorrotz eta gogor lan egiteko guakin, eta ber, oraindik pixkana denboraldia aurrea geatzen dan horretan, a ber pixka gerturatzeko aukera daukagun. Puntu bakarreko aldea Tiranekiko sailkapen nagusiaz ari gara. Puntu bakarreko aldea ohorezko txandatik bigarren txandara. Bai, hortxe dago, ez? Laugarrengo postutikan zazpigarrengo, zortzigarrengora puntu bat eta askotan estropa askotan segundu gutxi dago tarteko, ez? Eta oraintxe ere uste dut hortxe dagoela burruka, ez dakit, etor naizenean Tiranekin segundu baten bueltan genbiltzan, a ber horri eusteko gai gean. Zorte on. Venga, eskerrik asko. Hondarribia eusten ari da ba. Bai, ere bai, hortxe 2 segundura. Kaikuk alderantziz galdu du pixka bat. Bai, Kaikuk azkeneko 4 minutuan 5 segundu galdu ditu. Eta Hondarribiak aurten behin baino gehiagotan erakutsi du, estropada une batean puskatzen du, uneren batean, eta gero diferentzia errexekin eusten du. Lehen bigarren luzean erdikaldean jo du, ea orain. Eta zain ditzagun noski ziaboga kanpokoak orain ere. Hondarribia eta Urdaibai segundu bateko tartean. Nolako estropadak ari garen ikusten? Nolakoa izan zen Euskadiko txapelketa? Harrigarria. 60 ehunen bien artean. Bai. Zer izan zen hori? Bai, bai. Eta bukaera, eh? Urdaibairen joaldi hori ez daukagu ez uzteko. Segundu batean, eh? 9:44koa Tiranek eta begira, begira. 9:36 Hondarribiak, hor da Bermeo ere ba. Pixka bat aurretik oraindik berdeak. Bai, niri iruditzen zait Kekuri orain kostatzen zaiola, ateratzen. 5 segundo Ez gaur, atzerapenarekin. aurten. Hor da Horrillo. Kaikun esate baterako, 13ra. aurten, aurrekalari aldaketa egon da, bai, urtetan Oskar Gomez aritu da, Larruskanek ere badaki, espaldian, baina, bueno, askotan patroiarekin elkar ulertze hori, urtetatik datorrenean antzeman egiten da. 2 segunduan, berriro ere Hondarribia eta Urdaibai. Equipo, va atrás, va atrás, va, ¡ay! ¡Ay! ¡Apa Mikel! ¡Ahí va Adrián! ¡Ahí va Carlos! Karma da hori. ¡Ahí va Leandro! Hemen bitartean Orozkiaren armaian irudi bitxia, joan egin da pantailetako informazioa, eta hemen daude danak, euriari aurre eginez baita ere. Ea ba, Hondarribik Urdaibairi 2, Kaiku 6ra, Horrillo 14ra, Horrillo San Pedro eta San Juanen denboratan. Hemen bermeotarra. Bai! Ba! Txila! Más, más! Ba! Gehiago eskatzen du Gorkak. Exprimen que se quedan! Hor daudela. Bai! Lehen Hondarribiak, oraindik ez. Oraindik ez dakit ba. 400 metrora edo, eh? Hor hasi da Hondarribia, eh? Zuloa zabaltzen, zuloa, 2 segundo horiek zabaltzen. Ea orain. Están muertos! Pedro María Abando, Kaiku, arratsaldeon. Venga, lehendabiziko bi luzetan bai, eutsi egin diozue estropadari, baina une honetan ja Hondarribiak hautsi egin du. Bai, egia da, bueno, bigarren luzean hor etorri gare segundo batean, bai, lehengo moduan, ziaboga atera eta handik 2 segundo galdu ditu, baina orain hor gabiz, ez, honek ia 4-5 segundo, tiran gure atzetik hor, bueno, azkenengo ziabogan nik konta dut gitxi gora bera hor 3 segundotan, hori izango da gure borrokan mantentzeko hirugarren postuan. Cristian Garma patroi ikusten ari gara, Cristian Garmari aukera beraz gaurko estropada honetan. Bai, bueno, gaur, beren, txanda da, Cristerena, eta bueno, batzuetan, bueno, harrobikoak eta hor mantentzen da horregatik, bueno, hor dabi, hor gabiz, hor postu batzuk aldatu egin duguz, jente aurretik, atzeko partera, eta bueno, hankeko kendu ezkero uste dut, aldaketa asko. Zorterik onena Kaikurentzat. Hala, eskerrik asko. Hondarribi Urdaibai, hemen dela berriro burruka, Ibon. Bai, segundo bakar batera ere jarri da Urdaibai. Zen Hondarribia joaldia egin duen lekuan. Bai Hondarribi, Urdaibai eta Kaiku garbi tiraren denborak hobetzen. Beharra de mutilak! Pozik doa Amunarriz. Hori Amunarriz. Jase estropak. Hauena ere azken urteetan, eh? La bandera está aquí! Segi! Ba! Bueno, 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 bueno. Ea ba, ziaboga. Laugarren ziaboga. Beste joan etorri bat falta da, jaun andreok. Gaur 6 luze eta 5 ziaboga. Pasaiako portuan Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera etxera eramateko. Begira, eh? Zenbat, palada bat, bi pala. Segundo bateko errentarekin ekingo dio maniobrari Hondarribia. Hor da. Tiranek 13-09, 12:55 Hondarribia. Segundu bat eta erdi gehiago bermeotarrek. Kaiku orain. Galera handi xamarra, Kaikuk. 9 erdi. Orain kostatzen zait. Nire iritziz. Hemen dator Horrillo. Bai, ziabogetan asmatzen ari da nire ustez gaur Orio berriz. 20ko atzerapena. Maniobra ostean, Hondarribiak berriro 2 Urdaibairi, 9 Kaikuri. Orio 21zera. Zortzigarren litzateke orain hori, ezta? Hori, zortzigarren. Orio zortzigarren, San Juan da San Pedroren atzetik. Vale. Vale. Sei! Estropada dago oraindik hemen, eh? Bi luze, ziaboga bat. Hori falta da hemen garaipena lortzeko. Haizea indartsuago sentitzen dugu komentarista postuan, Ibon. Haizea ere hasi da, nabarmen, gora, orain bai, orain ufada handitakoak. Eta iragarria zegoen ekarrialdi hori, ba aurki izango da. Ba, ekarrialdiaren aurretik Hondarribiak Tirani 14. 14. Apuntatu egingo dugu. Bai. Bai, bai, euria ere, eta lori loria ikusten ditugu. Ur hori gainera treniruan geratzen da, eh? Eta lagundu ez du laguntzen. Mugak ere bustitzen ditu. Momento bueno nuestro. Momento bueno, va. Va. Atrás. Ia treneru bete, eh? Ia treneru bete Hondarribia. Kaiku hamarrera. Begira Hondarribia, eh? Hirugarren baina urruti. Oraintxe Hondarribiak erritmoa ere altxe egin du, une batez. Beste segundo bat. Amunarriz ari da esaten, hirugarrengoa, Hirugarrengoa ere dantzan dabil. Ze pisu duen segundu bakoitzak, eh? Hori estropadarientzat ikeragarri garrantzitsua izaten da, segundu bat gehiago, bi tozta urrutiago ikustea ondoko kaletik, orain esate baterako, ama Guadalupeako bagorrek, Bermeo asko laguntzen du. Eta bi! Estropadaren 13. minutuan apuntatu dugu. Hondarribia Tiran baino 14 bizkorrago zetorrela, orain 15garrengoan gara eta Hondarribia Tiran baino 15 bizkorrago. Handia behar luke, eh? Bai, ikaragarria ekarri beharko luke. Orain hemen txandan dago burruka, Hondarribia eta Urdaibai. Sailkapenean ere, bi puntu bien artean. Orain ohorezko txandan, bi segundotxo. 3. Dotorea doa, hor dabil, eh? Hor une batean, Hondarribia jo du. Eta pare bat ozta, eta 3 segundoan hortxe dabil. Hori 24ko atzerapenarekin, danak gurutzatuta, denbora danak kontuan hartuta, zortzigarren litzateke orain, San Pedro eta San Juanen atzetik. Beste kontu bat, orain, Orbañanosek eta Salsamendik, Gorka Aranberrik eta Joseba Amunarrizek hartu beharreko erabakia. Kaleari eutsi edo estriborrera jo. Ez dute gehiegitan aldatzen, norabidez bi ontzi hauek. Hor dira ba, azken maniobran biak. Ia treneru ba. Zabaltxo bezala, eta 16 Hondarribiak, hor da Bermeo. 2 segundu terdi bien artean. Kaiku hamarrera. Oriok 25eko atzerapenarekin ekingo dio hor. Maniobra ostean, ontzi garbi bat. Hondarribiak Urdaibairi. Orain Orio, 25era. 3 segundo, 900 metro, Ibon. Hori burruka. Eta 3 minutu falta dituzte, ontzi bat, bi zera hauen artean, bi kuadrilla hauen artean asko da. Abantaila bada. Batetik zaindu beharrekoak, lehen esan duguna, ea kaleekin eta norabideekin zer egiten dute, eta gero erakutsi zigun Bermeok astelehenean ze joaldi, ze purrusta, ze gorakada egin zuen, ea noiz, bueno, Bermeok eta Hondarribiak noiz jotzen duten, eh? Iruditzen zait hasi direla hauek, eh? Bermeotarrak Hasi beharko, baina diferentzia gora, eh? Bai. GPS-a laugarrengotik hurbilago dago, bigarrengotik baino. Bai. Eta orain jokatu beharra nuke iruditzen zait Hondarribiak kaleari eutsi egingo diola. Oso gutxitan aldatzen du Hondarribiak kalez. Kale esan nahi nuke azken luzean norabidez. Beste Diferentzia mantentzen du bitartean eutsi egingo dio, seguru asko. Ikusten badu gutxitzen hasten dala edo agian mugitu, Ibon. Korronteak ere bera egin du. 3. Kaiku 11ara. Kaiku ba denboraldi ederra egiten ari da, baina koskatxo badago. Bai. Lehenengo biak eta gero Kaiku. Estropadero 8, 9, 10 segundo. Eder. Rotaziotarako ere aukera gutxiago. Bai. Ia, Hondarribiak ere bai, gora, eh? Ea erritmoak, Hondarribia. Beharko, Ibon. Bai. Hondarribia. 29 palan, Hondarribia. Eta ontzi bat eusten ari da. Ama Guadalupeko aurretik. Minutu terdi faltan. 2012, 2014 eta 2015ean hemen nagusi Hondarribia. Joan zen urtean marka berria ezarriz gainera. Eta eusten jarraitzen dute hor, aurretik, berde. Laugarrena luke, Urdaibai erritmoan. Kaiku hirugarrena izango da 11ara, Tiran 19ra. Eguraldia beltzago ilunago, baina itxura txarra hartu diogunetik honuntza, Hondarribiak Tirani beste 5 segundo sartu dizkio. Begira, bermeotarrak gora erritmoan. Ez, ez dute lortuko. Hondarribiarentzat izango da bandera jaun andreok. Hondarribiak azken metrotan jadanik, 100 metro, 110 eta 4 segundo. Hor da Ama Guadalupekoa. Errekorra. Ligako 7. banderaren bila. Ez dira errekorretik urruti ibiliko, eh? Hor nonbait izango dira. Hondarribia! Bai! Eta marka behar bada. Ehunenekoak zaindu beharko dira. Bigarren Urdaibai. Zulaika lehenago geratu da. Oraintxe Kaiku! Kaiku lehen kalera etorrita, eh? Bueno, 12 segundura Kaiku, sailkapenean 19:37. Hondarribiak 19:31 Urdaibaik, 19:40 Kaikuk, Gero Tiranek 19:47, ea Hori jo zazpigarren tokira San Juan eta San Pedroren artean. Seigarren San Juan izan da, zazpigarren Orio, zortzigarren San Pedro. Ba, haize ufada handien aurretik bukatu da jaun andreok estropada. Eta nolako garaipena Hondarribiak. Zazpigarrena ligan jaun andreok. 10 jokatu eta 7 irabazi, eta sailkapen nagusian beste puntutxo bat sartu dio Urdaibairi. Orain 3.2 handi hauen artean, aurrera Sara Hondarribiarrekin. Frantziz González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Beno, zazpigarren bandera, gaur beste behin ere, beste borroka bizian Urdaibairekin. Bai, ikusi dugu, ez, oso estropada gogorra joan dela, diferentzia oso txikiak izan direla estropada guztian zehar, eta bueno, azkenean lortu dugu, ez, 3-4 segundotako abantaila hori, baino nahiko larri ibili gea. Eta hori danak egon garela zeruari begira, eh? Baldintzek ez dakit baldintzatu duten estropada. Bai, azkenean uste dut ezetz, ez, euri pixka bat egin du, baino haizea behintzat ez da etorri, eta nik uste dut, ba, nahiko baldintza berdinetan egin dugula. Aurreko asteburuko Galiziako estropadak ahaztu, Euskadiko txapelketan nagusitu eta Pasaiara iritsi zarete garaipena, beste zer ez lortzera. Bueno, garaipena bai, baina aurrekoa ez dugu ahaztu behar, ikusteko zein zaila den irabaztea eta gauzak ez badituzu ondo egiten beste taldeek ere irabazi dezaketela, ez? Orduan, bueno, horrek ikasteko eta kontuz ibiltzeko adierazten digu. Eta beste puntutxo bat sailkapen nagusian. Ba, horixe da, ez? Helburua da pixkanaka puntua pilatzea, gaur beste puntu bat gehiago eta, bueno, biharkoaren zai orain. Eta hor, ez dakit datu bat geure lankidek emango digute ez dakit errekorra hautsi duten. Bai? 19:28.04, zuzenketak egin da bideo finisharekin eta marka 19:28.78 zen. Orduan. Bai, baina marka berria. Marka hautsi duzue. Ehunena batzuk, bueno, lehengo astean ere Lekeitiokoa, honek esan nahi du, bueno, trenea oso azkar dijoala eta, bueno, ea horrela mantentzen garen. Bai, ea ba horrela den. Eskerrik asko eta zorionak, Frantzi. Eskerrik asko zuei. 74 ehunen markak horrela uzten dira, Ibon. Bai. Lehen ere denbora bikaina ezarria. Eta Frantzisek ere nola eusten dion, eh? Garaipenean edo porrotean, aurpegi berdinari, eh? Dagoeneko urte batzuk ere bai, eh? Bandera irabazita, gustura izango da noski gizona. Bueno, horrela behar du, horrela behar du. Eta datoa, azkenean, bataz besteko haizearena, aurreko txandatan baino baxuagoa. Ufada batzuk bai, indartsuagoak, baina bataz bestekoa 7,7. Euriarekin normalean, haizeak ere geratze aldera egiten du. Itsasbehera ere aurki izango da, bederatziak laurden gutxian. Beste ordu bete falta da. Hor Hondarribia. Eta Galizian eman ziola Urdaibaik, baina bai erantzun ere, eh? Nola gainera? Euskadiko txapelketan estu, gaur ere bai estu, baina bi eman eta bi erantzun. Ea ba, Sara Gandara Izortz Zabalarekin. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bigarren beste behin ere Hondarribiak hegan egiten du edo zer? Ba, estropada ona egin dau, ez? Ganera esan dabenez, ba, errekorra egin dau, eta bueno, gu hor ibili gara, ba, 2 segundora, segundo batera, baina bueno, azkenin ezin izan da, ez? Estropada oso ona egin dugu, baina ezin izan dugu irabazi. Azken txanpan zenbat estutzen duen Urdaibaik, eh? Bai, gaurkoen ez dugu estutu horren beste, ez? Baina bueno, ahalegindu gara, ni pentsatzen dut oso estropada ona egin dugula, bai, gaur ezin izan dugu eurekaz, hurrengoan izan biko da. Bihar akaso, edonola ere sailkapen nagusian hor segitzen du zeuen arteko borrokak, beste puntutxo bat sartu dizu orain Hondarribiak. Bai, hori da onena, ez? Ba, inor ez da sartu geure artien, gaur puntotxo bat atara dozkue, baina bueno, gu nahiko regularra ari gara liga guzti honetan, eta bueno, ia eskaloitxu bat igotzen dugun, eta regularra garan, baina beste postutxo bat aurrerago. Bai, ba horrela den, eskerrik asko Izor. Bai, gero arte. Izortz Zabala, patroi handia izandako gizona, eta begira, nolako lana egiten dute, nolako sufrikarioa kirolarientzat eta Nando Rua begira nola ari den, eskuak eta Eskumuturrak, askotan behatzak ere askatzen, hor besaburuak eta asko lotzen dira, eta bihar hemendik oso gutxira, ba, 14 ordura beste estropada dago. Halaxe da, ba, bai. Bueno, begiratu, 19:28.04 Hondarribiaren denbora, marka berria, jaun andreok, 74 ehunen gutxiago, hau da marka berria. Urdaibai bigarren, hirugarren Kaiku, laugarren Tiran, Tiranen saria, bihar ohorezko txandan izango dela. Gero Astillero San Juan, Orio eta San Pedro, azken lau tokitan Zierbena, Cabo, Zumaia eta Portugalete. Patroien sailkapenean Irakoitz Etxeberriarentzat 3, Unai Osarentzat 2, David Alvarezentzat 1, eta bien bitartean hor da liderra, Joseba Amunarriz Oriz, San Miguelen elastikoarekin. Diruak, garagardoak eta bandera! Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera. Hondarribiak irabazi du jaun andreok hemen Pasaiako portuan. Eta sailkapen nagusian 113 puntu ditu Hondarribiak, Urdaibaik 110. 6 ediziotatik laugarrena dute, eh? Bai jauna. Estropada honi, beste askori ere bai, baina neurria oso ondo hartu diete hondarribitarrek. Itxaso jaunaren eskutik, bandera. Joseba Amunarrizentzat, hondarribiarrentzat. Zorionak Hondarribia. Gustoko dut estropada hau, Ibon. Ezberdina da, astero ikusteko ez, baina badu bere xarma, bai, badu. Niri interesgarriena iruditzen zait, bueno, San Miguel Ligak estropada honen aldeko apustu egin zuen, beste formato bat, bueno, eta liga baten baitan, erlojupekoak, itsasoan, errekan, ia denetik daukagu, eta bueno, ba, horrelako formato bat, estropada bat ezberdina izatea, bai, orain. Oker ez banago lehenengo aldiz Galizian egin zuten. Ribeiran. Bai, eta bai, behartuta, eta begira gero hemen Pasaira ekarri eta asmatu. Baina lehen esan duguna aurkezpenean, oso fisikoki eta oso exigentea larunbatarekin eta estriborrentzat batez ere, trainerua 6 aldiz arrankatu behar da. Gora arraunak! Aupa Hondarribia! Estropada ederra egin dute, ikusgarria jaun andreok! Gogoratu emakumeen lehian Hibaika izan dela gaur azkarrena eta gizonezkoetan liderra Hondarribia nagusitu da. Gaur ia 4 segundu, 3.92 sartu dizkio ligako nagusiak eta Euskadiko txapeldunak Hondarribiak Urdaibairi. Horrek esan nahi du bi ontzi hauen artean gauzak oso estu daudela. Kaiku beti hor, hor beste marra bat ikusten da bai, Hondarribia eta Urdaibai eta Kaikuren artean, eta Kaikutik beste traineruekin ere bai, Eta nabarmenduko nuke Tiranen azkeneko 3 astetako ibilbidea erreparatuta, Tiran hau ez dela Sevillako eta denboraldi hasierako Tiran, eta sailkapenean ere laugarren jarri da, nire ustez, beti gora dator eta abuztuan zeresana izan dezaken talde izango dela. Ez noski liga irabazteko. Itsasoan ongi moldatzen den kuadrilla baita, bai. Bueno, ba hor dira, Tiran laugarren kokatu da, 2 puntu hori jori, gero San Juan, hala ere, laugarren postutik 72rekin, zazpigarren gora, 67rekin Astillero, 5 puntu besterik ez. Zortzigarren gora ja, koska polita dago. Zierbenak ere gehiago egingo zuela espero genuen, baina hor da, 9. tokian. Eta lehen txandatik hanka egin ezinik gainera. Bai, oso irregular, Zierbena, bueno, esan dugu lehen kupoen kontua dela eta, ba, ia bi kuadrilekin dabilela eta ligakoa, ba, oso irregular eta bi aurpegi erakutsiz, Cabo bezalaxe, Cabok ere igandean, hirugarren lekua eskuratu zuen, lortu zuen, gaur Caboren beste aldea ikusi dugu eta aurtengo beste berezitasun horixe du, irregulartasuna. Ba, eguraldi txarrarekin, euri zaparrada ederrarekin, bukatuko dugu gaurko emanaldia Pasai aldetik, baina estropada bikaina ikusi eta gero ez dago ez aitzakiarik. Eta patroien sailkapenean, begira, 9 punturekin Osa, gaur bi bildu bai ditu, eta argi dago bere lana ondo egiten ari dela Osa, eta kuadrilla osoa ziabogetan, besteak beste, Paliza baino 50 metro leno eta ziaboga egin eta hurrengo 50 metro horiek neurtzen dira, estadistiketarako datu ona da hori, eta hortan Zumaia argi dago maila onean dabilela. Gero beste datu batzuk ere hartzen dituzte lehiaketa batzordean sailkapen hau plazaratzeko. Gaur 3 puntuak Irakoitz Etxeberriarentzat izan dira eta Unai Osa berriro La Caixaren elastikoarekin. Eta Hondarribiarentzat bandera Ibon Gaztañazpi, 3 puntu, bihar zeharo aldatuko da lana Zumaiako uretan, itsaso zabalean eta alboko olatuarekin. Hori da, ura berez da, ura ere, esan behar nuen estropada eremu berezia, zergatikan, itsasoak zeharka jotzen delako, olatua trabeska sartzen da, eta, bueno, gaur estropada jokatuta, honbeste ziabogarekin, 3 estropada segidan jokatzetik gatoz, orain dela gutxi, nekea pilatzen ari da, prestatzaile fisiko eta medikuek, esan digute, bueno, pasa den asteko nekea, orain hasiko da antzematen, eta ea bihar, ze ikusten dugun, eta azkenik nabarmenduko nuke, ikusi dugu, haizea nola sartu den, biharko iparrak eta, emanda daude, holako haizea handirik ez, baina, bueno, behin eskatzen hasita eskatzea libre omen da, eta nik, bonba hotxak eta palkak ikusteko. Galernari gabe, Galernari gabe, baina han ere sartu zen, urte batean, euri jasak galanta, baina saltxa pixkat ikusteko, gogoa ere badugu, eta ea zer ikusten dugu. Ederki, ea zer ikusi nahi duen, biharkoan Sara Gandara lankideak. Galerna eskatuko al duzu zuk ere? Ez do pentsetan galerna nahiko dugunik, izan ere euri jasa honekin egia esan, nahiko txarra da lan egitea. Haizeak ez du jotzen behintzat eta hotz ikaragarrik ere ez du egiten, baina tira, ni oso berozalia naiz eta aukeran, beroa eskatuko nuke. Eta gaur bezala, hemen ordezkarien armaila honetan giro ona izatea. Lehenago komentatu dizuet, ez da, joan egin dela komunikazioa, pantailetan, joan egin da informazioa eta denak elkartu dira gure txokora, gure pantailetan, zegoen, informazioa ikustera, bertako G P S-ek markatzen zutena ikustera, eta gauza bat nabarmenduko nuke gaurko honetan, Gorka Ibarluzea Hibaikako ordezkariaren poza, lehendabiziko bandera errenteriarrek lortu baitute gaurko honetan, eta ikusten ari zaretenez orain euriak gogor, gogor ari du, eta, bueno, biharko gonbita luzatzea besterik ez zaigu falta, Zumaian izango garelako, eguerdiko 12etatik aurrera, beraz, hortxe, geure ikus-entzulentzako plan ona. Ederki ba, eskerrik asko Sara, eta euripean dugu Pasai alde osoa, eta bagoaz jaun andreok, estropada bikaina ikusi eta gero. Ibon, bihar eguerdian, Zumaian, erronka berri bat, erronka latza eta mamitsua. Hori da, ni dagoeneko amorratzen nago. San Inazio egunez gainera, egun oso seinalatua, Halaxe da. Zumaian gustora joango gara. Ederki ba, bagoaz, eskerrik asko, jarraian Bidasoa ibaiaren, jaitsiera izango duzue, piraguazaleontzat saio ikusgarria. Eskerrik asko eta gora traineru estropadak.